Justizia linguistikoaz mintzatzea funtsezkoa da gure euskaraz bizitzeko testu ingurua finkatzen baitu. Justizia linguistikoak bi adar ditu. Lehena da euskaldunen hizkuntza eskubideei nola ematen zaien gorpu, nola ematen zaien bizitza, eta hori epaileen lana da, justizia administrazioaren lana da. Baina justizia linguistikoaz hitz egitea ere balore bati eta helburu bati buruz hitz egitea da. Justizia baita euskarak frantsesarekin edo gaztelerarekin edo beste hizkuntzekin berdintasunean bizitzeko duen eskubidea bilatzea. Eta justoak izan nahi badugu, berdintasun hori ez da euskara gazteleraren pare tratatuz lortzen, baizik eta euskara hobetsiz, euskara babestuz eta justiziak balore horiek ere transmititzen ditu eta borroka hori justifikatzen du.